Mertxe Aizpurua, EH Bilduren bozeramalea, Espainiako Kongresuan gaur faktorian gonbidatu, egunon. Egunon. Zer, San Ferminetaz gozatzeko aukerarik izan duzu? Bai, hasieran 6 eta 7 eta 8 ja etxera buelta hartu genuen, baina bai gustora. Bazara, zalea? Bai, urtero daukaten tradizioa da, asko gustatzen zaizki San Ferminak eta giro polita egoten da. Aspaldiko lagunak aurkitzeko tokia aproposa da ere, eta bai, oso gustora. Eta zezen zalea? Ez, entzierroak ikusten ditut, etxean egonda ere jarraitzen dut, eta hori ere bada urte askotan daukaten tradizio bat, eta hori gustatzen zait zezenketak, ez naiz zezenketan aldakoa, eta zaizki gustatzen ere. Tira, gatozen bestelako kontuetara, Espainiako legealdiari geratzen zaion azken ikasturtearen atariko uda duzuelako aurtengoa Madrilen, azken ikasturteari begira jarri eta indarrak hartzeko uda izango duzu, ezta? Bai, espero ezagun abuztua aukitzea horrela pixka bat indarrak hartzeko unea edo espazioa, eta ikusiko deu, zer ematen duen beste zati hau, legegintzaldiaren zati honek, espero ezagun ere, eta horrela eskatu diogu gobernuari aurrera pausoak emateko baliogarria izatea, eskubideetan, eta orain zintzili dauden hainbat gauzetan aurreratu dezakegu, eta probetxagarria izatea, espero dut arte hau. Eta Sánchezi berari eskatu diozue legealdia agortu dezala, alaxe adierazi izan duzue zuek, hori bai legealdiari zentzua topatzearen beharraz mintzatu zarete. Gatozen konkrezioetara, zerk emango lioke zentzua legealdiari? Zer eskatzen diozue Sánchezi? Asko jota 11 hilabete geratzen zaizkion legealdi honetan, zer egin dezake gobernuak, zer egin dezake Sánchezek legealdiari zuek eskatzen diozuen zentzu hori emateko? Bai, 11 hilabete askorako ematen du, eta uste dugu egin behar duena dela aprobetxatu, ahalik eta gehien tarte hau, hasieratik planteatu izan ditugun gauzetan aurrera pausoak emateko, bai plurinazionalitatean, eskubide sozialetan, eta horietan, eremu horietan aurrera pausoak emateko denbora dago, aukera dagoela ere iruditzen zait, eta azken finean, hilabete hauetan gobernatu egin behar du, eta gobernatzeak esan nahi du momentu honetan aurrera pausoak ematea, eta behintzat paralisi batean ez egotea. Ze aukerak badaude. Baina proposamen konkreturik, lege konkreturik jarri diezue, mai gainean gobernuko kidei? Bai, baditu oraindikan gauza batzu badaude mai gainean, eta aukera hori ere esploratu baino gehiago egin behar dela uste dut. Ze berriro esaten dut, aukera badago. Etxebizitzari buruzko pisu turistikoen lege bat aurkeztu genuen, hori aurrera ateratzeko denbora margena badago, eta aukera badago, beste hainbat gai ere badaude, plurinazionaltasunean ere pausoak eman behar dira, eta adibidez zehazki ere mozal legea deritzana ere bertan bera geratzeko, eta beste lege berri bat horren ordezkoa aurrera ateratzeko ere, beta eta denbora badago. Azken hilabete hauetan Juntzek eskatu du Sánchezen beraren dimisioa, jeltzalek ere agertu dituzte zalantzak esango dugu legealdiaren bilakaeraz. Sentitzen duzu egun honetan bazaretela zuek Sánchezen babesle nagusiak? Nik ez nuke esango Sánchez babesten dugunik edo Sánchezen gobernuaren babesleak garenik. Bai uste dut oso arduratik hartutako erabakiak direla, eta aurrean daukagunari begiratuta eta erreparatuta hartutako neurriak direla, ez, edo posizioa dela. Ez dut oso ondo ulertzen dut PPek eta Voxek hauteskundak aurreratu nahi izatea, beraien mesederako izango litzatekelako, ez dut uste beste alderdien aldetik horrelako jarrera bat planteatzea, zeren azken finean, zuk hauteskundeak aurreratu nahi balin badituzu, izaten da alternatiba bat badagoelako. Alternatiba hori momentu honetan, eta bakarra dena, da PP eta Voxen gobernu bat, orduan ez dut oso ongi ulertzen zergatik horrelako jarrerak. Guk uste dugu aurrera egin behar duela legegintzaldi honek, ateak itxiz behar zaizkiolako
eskuina eta ultraeskuina batuketa hori, ze azken finean gero eta nastuago dagoen zerbait da, gobernatzen ari dira hainbat tokitan, badakigu zer ekarri lezakeen gure herriarentzat, Estatu Espainoleko biztanleentzat, eta hori inolaz ere ez dugu nahi. Azkenean, gure posizio honekin, Euskal Herritarrok eta gurekiko bereziki egin duten planteamentua jasotzea besterik ez da, hemen ez dugu nahi, PP eta Voxen arteko gobernu bat, ez dugu inolaz ere nahi gure bizitzan erabat aldatuko litzateken eszenatoki baten aurrean egotea, eta horren arira hartutako erabakia da eta posizioa da. Ez zarete beraz Sánchezen babesle sentitzen esan dezagun, baina Sánchezen bueltan ikerketapean dauden ustezko ustelkeriak kasuak aintzat hartuta, ez dakit nolabait deserosoa egiten ari zaizuen ez babestea, baina Sánchezen aldamenean izatea, horrela esan nahi baldin baduzu. Bueno, hor bereizi egin behar da, egia da naste borraste bat nahi izaten dela, edo dikotomia imposible bat jarri nahi dela mai gainean, esan ez edo korrupzioa, edo regenerazioa, edo, bueno, guk ikusten duguna da hemen atzetik badagoela horrelako operazio politiko bat, bultzada politiko bat nabarmena daukan operazio badela, horrek ez du esan nahi, babesten dugunik inolaz ere ez dugu babesten ustelkeri kasuak, uste dugu gai horretan tolerantzia zero izan behar duela. Direlako Sánchezen oso gertukoak ikerketapean daudenen artean. Sánchezek berak zerbait zekiela argituko balitz prozesu hauetan, epaiketa hauetan, aldatuko zenuke, arengan duzuen jarrera? Ikusteko dago, ez? Eta hori oraindik ez da gertatu, eta bere garaian emango balitz ikusiko genuke, eta erabakia horren baitan hartuko genuke. Baina gaur egun dagoena, eta ikusten duguna, da, egia da, ustelkeri kasuak balin badaude, bukaeraraino joan behar dela, eta bukaeraraino jotea ez du esan nahi bakarrikan salatzea, baizik eta aurrera begira ere neurriak hartzea, eta hori da eskatzen dioguna gobernuari, ez? Regenerazio politiko bat benetan behar den zerbait dela, Estatu Espainolean, hori begibistako zerbait da, beste alde batetik ere zaila iruditzen zaila edo sinesgaitza da, PP edo Voxen aldetik etorriko litzatekela regenerazio hori, inolaz ere ez litzateke hortik etorriko, beraz, dagoen aukera bakarra da, hortan sakatu, hortan indarra jarri, eta regenerazio demokratiko batean, demokratizazio errealaren baitan eta bide horretan neurriak hartzea. Hori, ez PPek eta ez Voxek ez dute egingo, beraz, PSOEri eskatu behar diogu, momentu honetan gobernuari eskatu behar zaion zerbait da eta horretan gaude. Bestelako kontuetan, 29 urte dira gaur, etak baitu eta tirokatu ondoren Miguel Ángel Blanco, Ermuko Peperen zinegotzia hiltzela. Kuka Gamarra, Pepeko buruzagiak esan du gobernura iritsiz gero, espetxe onurak jasotzeko baldintzak zorroztu egingo dituztela. Gaur egun zuen babesaren truke irteten direlako presoak lehenago. Sánchezek zuen babesaren truke ematen duen ordaina dela, ala esan du. Aurre ikusten duzu, etor daitekela, horrelako neurri zorrozterik? Bai, edo zer gauza gertatu daiteke. Baldin eta etorriko balia, ez, eta gobernatuko balute. Hori zalantzari gabe. Hainbat ere mutan ere, ez bakarrikan presoen baitan, baizik eta euskerari buruz, gure eskubidei buruz, dana rezentralizazio bat ekarriko litzateke, baina edo zein kasutan, nik uste Kuka Gamarraren deklarazioiek edo PPek eta beste batzuk egin dituzten deklarazioietan, azken egun hauetan, badagoena da horrelako, ez dakitan, norantza bat edo horrela, lehen gertatzen ziren halako egoera zailak eta tristeak berriro errepikatzea. Ez dakit horretaz bizi dira, argudio hoiekin mantentzen dira, eta azken finean hemen gertatu danaren errelato bakarra egin nahi dute, ez joera hori nabarmena da, hori da lortu nahi dutena, baina bueno, guk garbi dugu, hemendik aurrera ere gauzak bere honetik joateko bide hau jarraitu behar dugula, eta demokratizazio horren baitan ere, elkar bizitza ere badagoela, eta elkar bizitza egin behar dela, ez. Orduan, erabat kontrako jarrerak dira, dauzkatenak, eta bai, etorri ditekela, noski, etorri ditekela. Dena dela presoen gaiakin egiten ari direna,
da legea bete, besterik ez. Lege aldaketak aipatzen hasita, Erne polizia sindikatuak, Ertzaintzaren sindikatuak jakinarazi du Eusko Legebiltzarrean ordezkaritza duten alderdiekin hasi dituela hartu emanak poliziaren aurkako erasoak eta errespetu faltak areagotu direlako eta haiek gogorrago zigortu nahi dituzte, zigor kodea aldatu nahi dute, hori kongresuak egin beharko luke. Ikusten duzu, horretarako premiarik? Zigor kodea nik uste nahiko tajuzkoa dela, ez esatagatik agian pasa egiten direla ere zenbait artikulotan, eta uste jarrera horiek eta bultzada horiek ez direla jendearen eskubiden alde baizik eta justu kontra eta gizartearen kontra juten dianak, ez? Tendentzi bat nabarmena dago hainbat alderdiengatik eta hainbat sindikatuengatik ere, punitibismoaren aldekoa eta zigorkodeak dana konponduko balu bezala. Zigorkodeak ez du dana konpontzen, hemen gizartean neurriak hartu behar dira, elkar bizitzarako eta nolabaiteko ere pedagogi demokratiko bat ere egin behar da, eta gai honetan bereziki, ez? Ertzaintzaren alderdi batzuk eta sindikatu batzuk instrumentalizatu egiten dute gauza guzti hauek eta gertatzen diren, egia da, gertatzen direla eta neurriak hartu behar direla, baina kode penalaz oraindikan gogorragoa jartzea ez du lagunduko, aldiz ere kontra egin dezake zenbait momentutan. Eta bestelako neurririk bai? Ertzaintzaren kontrako eraso horiei edo Ernek aipatzen dituen eraso horiei aurre egiteko? Nik uste pixka bat, ez dakit, auspotzen ari dela edo zabalkunde gehiegi ematen ari zaiola benetan gertatzen ari danari ez. Gogoratzen naiz, orain dela hilabete batzuk, festak iskanbilatsuak izango zirela, gatazkatsuak izango zirela, adierazizula barne saileko sailburuak, festak pasa dira, San Juanak pasa dira, San Pedroak pasa dira, Usurbilen Santa Isabelak pasa dira, San Ferminak pasatzen ari dira, eta istilurik ez da egon, ez? Orduan EGKS eta Ernairen arteko iskanbila hori iragarri zutena, ez da gertatu, ez da gertatzen ari, eta, ez dakit... Beraz, ardura gabe jokatu altzuen, segurtasun sailak? Nik uste pasa gintzala, pixka bat, ez? Iragarpen hori egiterakoan, ez dakit zer lortu nahi zuen, baina egia esan ez da gertatzen ari, ez? Ez da gertatzen ari, eta, hainbat, ez dakit eginkizun edo gertakari eman dira, egia esan inork ikusi ez dituen pintadari buruz hitz egiten aritu gara, ustezko eraso batzuk ere nahiko komplikatuak direla eta ziurtagabetasun gehiegirik ematen ez duten erasoietaz ere aitu gea hizketan. Nik uste guzti honekin Ertzaintza ere instrumentalizatu nahi dutela konfrontazio politikoerako eta hori oso larria eta arriskutsua iruditzen zaitez. Edozein kasutan jaiak, eta jaietaz ari garen ez, jaiak guztientzako eremu segurua izan behar dutela uste dugu, horrela uste dut, eta inolako erasorik ere norberaren jardun profesionalaren gatik ez da hola, onartzerik ez. Dena dela hori ere esan da, eredu polizialari buruz ere hitzein beharra dago herri honetan, hausnartu beharra dugu eta erabakiak hartu beharra daude. Esan dugu, Madrilen behintzat legealdia azken txanpan sartuta dagoela. Datozen hauteskunde orokorrei begira zure alderdiak EH Bilduk planteatu zuen Eusko Alderdi Jeltzalearekin batera aurkezteko aukera. Arnaldo Otegik berak mahai gainean jarri zuen aukera hori, EH Bilduren eta EAJaren zerrenda bateratu bat gutxieneko Euskal Agenda adostu batekin. Edabiden aurrean planteamendua egin zenutenean jeltzalek esan zuten ez zuela zuen proposamen formalik jaso. Proposamen formalik helarazi altzen eta jaso alduzue bueltan erantzun formalik? Proposamen formala egin ote zaion, ez dakite formala, segun eta zeri deitzen diogun formal hori ez, baina proposamena egina dago behin eta berriro eta nahiko argi adierazi. Eta hor kontua da aurrean dugun eszenatokia larria dela, kezkaz betetzeko ainakoa dela, herri honi buruz herri honentzat lan egin behar dugun alderdiei behintzat begiratuta,
eta momentua dela oraingoa, elkarlan bat egiteko eta planteamendu amankomun batzuk aurkezteko, minimoetakoa balin bada ere. Baina aurrean duguna serioa da, eta eskuinaren bortizkeriari buruz, hemen asko dakigu, eta oraindikan memoria daukagu, eta badakigu zer da torren, eta horren aurrean ez badugu erreakzionatzen, ez gure kalterako bakarrik, herri honen kalterako izango da, eta herri honek jaso ditzazken kalteak ere denbora askoan mantendu daitezke. Eta proposamen horrek aurrera eginezean, bakarrik aurkeztuko zinatekete, edo bestelako zerrendaren batean parte hartzeko preste zeundekete, aukera hori aztertuko zenukete, hau galdetzen dizute, ikusteko dagoelako, PSOEren ezkerretara geratzen den espazio horrek zein forma hartuko duen. Bueno, printzipioz guk egin dugun planteamentua herri honi dagokion planteamentua da, eta marko horretan mugituko gera. Bai, elkarlan bat bilatzerakoan, indar guztiei irekita dago, eta nik uste egoera nahiko larria dela, eta merezi duela horrelako esfortzu bat egitea. Ez gaude ohituta herri honetan amankomunean gauzak egitea, ohitu beharko genuke, eta horretarako ere pedagogia demokratikoa egiten ari garela uste dut. Eta, ez dakit, baina, gure eremua, gure markoa Euskal Herria da, Euskal Herritik egiten dugu lana, eta Euskal Herriari begira egingo dugu beti lana. Eskerreko espazio horretan, RC-ko Gabriel Rufianen mugimenduak ere izan dira tartean, zer dakizue, asmo horien inguruan? Prensan ikusten duguna. Bestelako proposamen zehatzagorik ez dizuete helarazi? Ez dago, eta, ojala, Espainiako ezkerraren aldetik horrelako adosmen minimoetara iritsiko balira, ze guztion onurarako izango litzateke, eta batez ere Espainiako ezker horrentzako oso onuragarri izango litzateke, eta beharrezkoa esango nuke ere, azken finean, frustrazio batetara eramaten dute, hainbat eta hainbat hautesle izan daitezken oiek, eta horren beharrean badaude, eta nik uste eskaintza egin behar zaiela, baina eskaintza hori egin behar zaiela beraien eremutik eta bere tokitik. Hor kontua da, momenturen batean Rufianek berak planteatu edo iradoki izan duela alderdi subiranistek indarra duten probintzietan edo barrutietan, alderdi horien bueltan kontzentratu beharko litzatekela botua. Proposamen hori planteatuko balute, alegia, kasu honetan, ezkerroko botu hori EH Bilduren bueltan kontzentratzea eta ezker konfederalak zerrendarik ez aurkeztea Euskal Herriko barrutietan, zuek hori positibotzat joko zenukete, babestuko zenukete, proposamen hori? Nahiko nabardurak ditu eta operazio horiek behar dutena da atzetik horrelako sendotasun bat, eta nahiko komplikatua ikusten dut, hori... Ez duzu egingarria ikusten? Gaur egunez, eta ikusten ez dudan bezala momentu honetan Espainiako ezkerraren inguruan horrelako aurrera pauso bat ematea danak lotuko dituena, Ojala gertatuko balitz, baino nahiko komplikatua ikusten dut. Esan berri dugu, kongresurako zerrenda bateratua planteatu diozuela Eusko Alderdi Jeltzaleari, eta ikusten ari gara egia esan azken aldian zuen partetik EAJ-ari egindako keinu gisa interpretatu daitezkenak, Agirre lehendakariaren figura ere aldarrikatzen entzun zaituztegu azken asteuetan, zergatik orain? Jose Antonio Agirre lehendakariaren ondare politikoa uste herri osoarena dela. Egia da, EAJ nolabait asarretu egin dela, eta ez dut ulertzen zergatikan asarretu den, ez dut ulertzen ze ondare politiko hori nik uste jaso egin behar dela, edatu egin behar dela, eta ez dela alderdi batena, herri osoarena dela. Eta orain, lehentxio hitz egin dugu, aurrean ditugun garai ilun horiek etorri daitezkenak, bere garaian, Jose Antonio Agirrek egin zuena izan zen, gobernu bat osatu amankomunean, abertzalen arteko bi familien arteko gobernu bat, baita ere komunistekin ere, baita sozialistekin ere, eta pixka bat irizpide hori da, edatu beharko genukena, eta jarrera hori, eta nik uste hori aitortza hori egin behar dela, eta egin behar dela, gainera. Ez dakit, hainbat gauza,
momentu hau da indarrak batzeko momentua dela, zenbait eremutan, gero bakoitzak eramango du bere planteamentuak, egia da ez garela berdinak eta ez ditugula planteamentu berdinak ere egiten. Baina gauza minimo batzuetan, bai, eta, bueno, bai, Ipar Euskal Herrian, adibidez, posible dena egitea, eta posible da, Ipar Euskal Herrian horrelako batuketak egitea, Nafarroaren posible dena, zergatikan EAen ez da posible, ez hori da nire galdera. Aitor Esteban, Euskadi Buru Batzarreko presidenteak esan zuen, Agirreren figura auspotu nahi duzuela, zuen erreferenteak direlako Argala, Gaddafi edota Txapote. Bueno, berriro diot, Jose Antonio Agirre, eta berriro diot ez dudala ulertzen zergatikan asaldatzen diran, eta zergatikan asarre bezala hartzen duten hau ez. Akaso bakarremateke pentsa dezake, EAJari egindako gerturatze imintzi horiekin hain zuzen ere jeltzaleen erantzun hauek bilatu nahi dituzuela, erantzun horiek zaizkizuela errentagarri? Ez, hildo beretik planteatu dugu ere adibidez Loiuko aireportuak izen ofiziala izatea Jose Antonio Agirre lehendakariarena. A ber, herri bezala hartzen ditugune jarrerak dira hauek, ez alderditik ikusita, baizik eta herri bezala hainbat gauza egin behar dira, egiteko aukerak daude, eta egin behar dira. Hori da, eta planteamentu horretatik abiatzen gera, eta planteamentu horrei erantzuten diote gauza hauek. Euskarari lotutako auziak etorri zaizkigu, lehen planora azkenaldi honetan, unibertsitatera sartzeko proben testu inguruan emaitza eskasak, emaitza horien judizializazioa. Kasu honetan, zerk egin du huts, azterketak berak, hezkuntza ereduak, zer aldatu behar da? Bueno, zerk egin du huts, hizkuntza ereduak ez duela, euskalduntzen hori begibistakoa da, eta hori soluzionatu egin behar da. Gero, auzi honekin gertatu dana, bueno, aurrekari arriskutsu bat izan da, eta nik usteet tamalgarria izan dela Jaurlaritzak hasieratik hartu zuen jarrera gai honetan. Errektoretza seinalatuz, aztertzaileak, zuzentzaileak seinalatuz ere, eta nik uste gaizki jokatu dula, ez diola ondo heldu gaiari, eta Euskal Herriko Unibertsitatea igatzeko eta euskera eta unibertsitate publikoaren alde egin beharrean, justu kontrakoa, behintzat ez dute defendatu, ez? Herriak behintzat aldiz bai, herriak nik uste herritarrek ikusi dutela ze gertatu den, ikusi dutela etzeola eskubiderik horrela jokatzeko euskararen aurka, eta, bueno, nik uste da aipagarria dela eta gauza onak ere aipatu behar direla, eta 12.000 baino gehiago sinadura denbora rekor batean lortu zuten zuzentzaileak beraien alde jartzea, eta nik tamalez ikusten dudana da, hau ez dela isolatua, hau ez dela episodio bakar bat, baizik eta auspotzen den zerbait dela euskararen kontra eta horrelako barrera bat eraiki beharrian, beste zerbait tamalez, beste jarrera batzuk hartu direla Jaurlaritzatik, eta nik uste orain pixka bat aldatzen ari dela, baina daukaten isiltasuna gai honetan ez da onargarria, nire ustez. Euskarari lotuta azken egunetako kontua da, Espainiako Auzitegi Konstituzionalak ez duela ebatziko Euskal Autonomia Erkidegoko hizkuntza eskakizunen derrigortasuna, lanpostu guztiek hizkuntza eskakizun jakin bat izatea konstituzioaren kontrakoa ote zen argitzeko eskatu zion Euskadiko Justizia Auzitegi Nagusiak, eta konstituzionalak esan du ez dagokiola berari hori erabakitzea. Ikusten duzu aukera gisa edo arriskuan jarraitzen dute hizkuntza eskakizunak? Bueno, berri ona da, alde batetik berri ona izan da, ez ebatzi izana, konstituzionala, kontrako erabakiak dinamidatu ingo lukerako ja gaur egun euskararen egoera nahiko komplikatua dagoena edo nahiko aula dagoena, judizialki esan nahi dut. Eta egin behar duguna da, euskera, hizkuntza nazional bezala estatus juridikoa lortzea. Hori da egin behar dena, eta oraindik asko dago egiteko, eta egin behar da, hori da, dagoena. Zintzilik eta pendiente dagoena. Bukatzeko, eta esan dugulako, Espainiako legegintzaldia amaierara iristen ari dela, datozen hauteskunde orokorretan, errepikatuko zenuke, izango zara berriro hautagai?
Bueno, oraindik denbora dago, horretarako denbora falta da, hilabete batzuk badaude, lanean jarraituko dugu, eta oraingoz atope lan horretan, eta gauzak gure herriaren alde egiteko asmo guztiarekin, eta seguru beste elkarrizketa batzuk egongo direla, tartea egongo da berriro gai honetaz hitz egiteko. Mertxe Aizpurua, EH Bilduren bozeramalea Espainiako Kongresuan, eskerrik asko gaur Euskadi irratira, irrati publikora etorri eta azalpen hauek emateagatik. Eskerrik asko zuei. Goizeko 9:00 iritsi gara.